Oemei, ba. Bueno, egunon guztioi, eta lehenik eta bain eskerrik asko, gonbidapenagatik. Saiatuko naiz, ez luzatzen gehiegi eta gero galderitarako tarterik usterik badugun. Lan honen nondik norako nagusiak eta azalduz, bai, xetasun gehiago jakina izan ezkero, lana osorik argitaratuta dago, azkeneko bat soziolinguistik aldizkarian, da hor dazko ezoia datu xeagoak eta informazio zehatzagoak. Eta seiretik barkamen eskatu baita ere gaur nire hautsa ez dago puntxa-puntxan, ordu, ea mikrofonoaren laguntzarekin ondo moldatzen garen. Bueno, euskararen geografia berria izeneko lana aurkeztuko dizuet gaur, eta lehen bizi esango dugu lana hurbilketa badela. Ez hartu gaur hemen aurkeztuko ditugun hauek aita santuaren egiak izango balira bezala, bai? Batetik datu estatistikoetan oinarritzen direlako eta datu estatistiko horietatik egindako kalkuluak direlako. Beraz, hartu behar dira nolabait tendentzia batzuen edo norabide batzuen adierazle gisa, bai? Uztartu ditugulako datu lanketa hau egiteko hainbat iturri, desberdinak diren iturriak eta horiek uztartzegi esan ez da lan erraza izan. Ikerketa honen abia puntua izan zen ikustea lurralde ikuspegitik edo Euskal Herriko eremu desberdinen ikuspegitik zenolakoa den euskararen ezagutzaren eta erabileraren bilakaera. Jakinda, lan hori Euskal Herri mailan egiteak badituela zailtasun tekniko batzuk. Batetik, badauzkagulako ikerketa pare bat Euskal Herri osoa kontuan hartzen dutenak, inkesta soziolinguistikoa eta kaleko erabileraren neurketa, baina horiek ematen diguten informazioak badituela muga batzuk udalerri mailara jaisteko, hemen abia puntutzat hartu dugun unitatea udalerria izan da, eta ez inkesta soziolinguistikoak eta ez Euskal Herriko kaleko erabileraren neurketak ez dute udalerri mailako daturik ematen, eta udalerriko mailako datuak baditugu bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan, baina horiek ere badituzte beren mugak, iparraldean esate baterako ez daukagu horrelako daturik. Beraz, ikerketa honetan erabili ditugun datu iturriak 3 izan dira. Lehenik aipatutako inkesta soziolinguistikoa, Euskal Herri osoan egiten den ikerketa da, eta 16 urtetik gorako herritarrak hartzen ditu aztergai. Bigarrenik, Eustaten zentsuko datuak erabili ditugu, Eustat badakizue, Euskal Autonomia Erkidegoko estatistika erakunde ofiziala da. Eta hirugarrenik, hartu dugu, Nafarroako Nastat Estatistika Institutuak 2023an argitaratutako ikerketa bat euskera ezagutzaren estatistika. Egia esan lan hori berria izan da, Nastatek lehenengo aldiz egin du lan hori, baina lehenago zentsuetatik ateratzen zen informazioarekin uztartzeko modukoa da. Ikusiko duzen bezala, badago erroko desberdintasun bat Eustaten datuen eta Nafarroako datuien artean. Nafarroak ematen digun datu hori euskera ezagutzaren estatistika ezagutzari buruzkoa soilik da. Autonomia Erkidegoko zentsuan 3 aldagairi buruzko datuak dauzkagu, ezagutza lehen hizkuntza edo ama hizkuntza eta etxeko erabilera, Nafarroan aldiz soilik ezagutzaren datuak dauzkagu. Ez daukagu udalerri mailako lehen hizkuntzaren edo transmisioaren eta etxeko erabileraren daturik. Eta iparraldean esan da bezala, ez daukagu inkesta soziolinguistikotik beragoko daturik. Beste iturri bat erabili dugu, neurri mugatuan nolabait Euskal Herriko mapa osoa osatzeko, eta hori da Trebiñuko konderrian 10 urtean behin egiten den azterketa. Justo Eusko Jaurlaritzak, oraintsu ja argitaratuta eta gure egunean jarrita daukana, bai Argantzuren eta bai Trebiñun bertan egiten den hori. Datu hauek lantzeko beraz, uztarketa lan bat egin behar izan da, aipatu dugunagatik, bai? Iparraldean ez dago udalerrikako daturik, eta esango nuke hori dela momentu honetan demolinguistikoaren ikuspegitik Euskal Herrian daukagun utxune nagusietako bat, adibidez zehatz bat jartzeko, ez? Arnasguneak eta udalerri euskaldunak aipatzen ditugu askotan. Iparraldean gelditzen altzeko arnasgunerik eta udalerri euskaldunik baldago ueman sartzeko baldintzak betetzen dituen udalerririk, ez dakigu, ez dago daturik. Bigarrenik Nafarroan beraz ezagutzaren datuak soilik dauzkagu, udalerri mailan. Euskal Autonomia Erkidegoa da daturik osatuenak dituen administrazio eremua, baina badauzka bere mugak. Udalerri mailan esate baterako zentsuak ematen digun informazioa etxeko erabileraren soilik da. Eta badakigu gure egoera soziolinguistikoan etxeko erabilerak argazki oso mugatu ematen digula. Beraz, datuak gurutzatu egin ditugu elkarrekin eta beraz hurbilketa gisa hartu, bai? Eta bueno, sarrera luze honen ondoren, sar gaitez hemenetan datuetan. Lehenik ezagutzari helduko diogu eta ezagutza aztertzeko beti hartu ditugu 16 urtetik gorako herritarrak, baita hegoaldearen kasuan ere. Naiz eta 16 urtetik berakoen datuak ere izan, datuak Euskal Herri osoan homogeneoak izateko, hartu ditugu beraz 16 urtetik gorakoak. Ezagutzari buruz ze esango genduke. Lurralde mailan sartu horretik kokapen orokor bat, bai? Bueno, oso ezagunak zaizkizuen joerak, bai? Lehenik eta behin ezagutzak aurrerapen handia egin duela, azkeneko urte hauetan, gehien azkenean adierazlea da. Hau ere, 11etako egiteko gogoak dago ja.
dena da, bai? Baina mai aspira sartu behar, naiz, Bueno, nik aurre jarrituko bitarte, amai. Bueno, momentu honetan Euskal Herrian, inkesta soziolinguistikoaren arabera, 3 bat da gai, euskeraz, ulertzeko ez ezik, hitz egiteko. Kopurutan esan da 800.000 lagun. Hori da inkesta soziolinguistikoak ematen digun datua. Ze datu ematen digu baita ere inkesta soziolinguistikoak, zenbat eta gazteago, euskeraz dakitenen portzentajea handiagoa. Eta kontuan hartu behar dugun faktore oso importante bat, lehen Jaime Gaztei buruz hitz egin digunean, demografiaren ikuspegitik oso kontuan hartu behar dugu, adintalde guztiek ez daukatela pisu demografiko bera. Eta hori askotan laztu egiten. Barratan jartzen ditugunean, 16-24 eta 50-64, 50-64 urte horretan askoz jende gehiago dago, 16-24 multzoa baino. Beraz hori ere uste dut oso kontuan hartu behar dugula. Eta laugarrenik kontuan hartu beharrekoa eta orain bereziki landuko duguna, honako galdera hau, gero eta jende gehiago euskeraz dakiena, baino nola daki eta nun bizi da. Nun bizi da horretan zentratuko gara. Hemen daukazue lehenengo mapa, zenbakiak baino gehiago mapak landuko ditugu aurkezpen honetan. Hemen daukazue Euskal Herria udalerria hartuta, herri horretan bizi den euskaldun kopuruaren arabera. Mapa honetan oso nabarmen ikusiko dituzue Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako hiriburuak, Bilbo, Donostia eta Gasteiz, eta baita ere Bizkaiko eta Gipuzkoako udalerri nagusiak, eskualde buruak eta bestelako hiriguneak, bai? Datu bat ematearen eta uste dut oso kontuan hartu beharreko datua dela hizkuntza politikari buruz eta pentsatzen dugunea, bai? Euskal Herri osoko euskaldunen erdiak baino gehiago 23 udalerritan bizi dira. Ari gara, 23 udalerriri buruz hizketan, euskaldun gehienak hoietan pilatuta baita da, bai. Noski, datu hauetan eta mapa honetan ere bai, biztanle kopuruak zerikusi handia dauka, bai. Beraz, hurrengo mapa honetan, ja ikusiko duzu hemen koloreak eta sartuko ditugu, testu inguru emango diegu, nolabait kopuru horiek, bai. Hemen dauzkazue euskaldun kopuruak dentsitatearen arabera. Eta hemen ja, desberdintasun batzuk azaltzen zaizkigu, bai. Lehenik eta behin oso argi ikusiko dugu dentsitate handiko eremuak kolore ilunena daukatenak nun dauden, bai. Batetik Bizkai ipar-ekialde edukiko genduke, hor daukagu Lehartibai, Busturialde ingurua, Gipuzkoako erdialdea eta barnealdea, Urola Kosta, Tolosaldea, Goierri inguru hori ikuiko genduke, eta azkenik Nafarroako ipar-mendebaldea, Baztan, Leitza ingurua, Bortziriak, bai. Ez dira horiek, ondo dakizuen bezala, Euskal Herriko eremurik jendetsuenak, bai? Badauzkagu askoz jendetsuagoak diren populazio eremuak. Aldiz, konparatzen baldin baditugu, borobilen neurria eta dentsitatearen intentsitate hori, ohartuko gara Euskal Herriko euskaldun gehienak bizi direla euskaldunen dentsitate apaleko eremuetan. Hor daukazue jarrita, lehenengo gune soziolinguistikoan bizi dira 16 urtetik gorako euskaldunen 7, bigarren gunean 155, bien artean, bai? Lehenengo gunean, badakizu euskaldunak 120 baino gutxiago direla, bigarren gunean 150 eta 120 artean, bai? Beraz, hor daukazue datua, gutxi asko euskaldunen 160 pasatxo bizi dira lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoetan, bai? Udalerri mota horretan bizi dira. Aldiz, hartzen baldin baditugu 3. eta 4. guneko udalerriak 189 udalerri dira, hola ikusita pentsatu daiteke udalerri asko direla, baina kontuan izan udalerri horietako gehienak oso udalerri txikiak direla, bai? Datu bat ematearen 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan 10.000 biztanletik gora dauzkatenak 5 udalerri bakarrik dira, bai? Zarautz, Tolosa, Azpeitia, Hernani eta Bermeo. Gainerako guztiak 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan 10.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriak dira. Hoiek beraz, gaur egungo argazkiak zer ematen digun ezagutza kopurutan eta dentsitatean jarrita. Ezagutzarekin bada oso kontuan hartu beharreko beste faktore bat. Gaur egungo argazki hori izan da ere, zein da joera, zein da tendentzia eremu batzuetan eta besteetan. Eta hemen ja koska batzuk azaltzen zaizkigu, hurrengo mapa honetan, bai. Hemen dauzkazue, non egin duen euskararen ezagutzak aurrerapenik handiena eta non daukan norabide negatiboa edo, bai. Bueno, nabarmena da, eremu oso zabal batean, hor daukazue 10 puntutik gorako igoera ze eremutan izan den, nabarmena da, ezagutza aurrerapen handia egiten ari dela, oso nabarmen belaunaldi berrien bidez, eta oso nabarmen hezkuntzaren bidez. Esate baterako, begira ditzakezue, Arabako kolorea oso nabarmena da, Bizkai mendebaldeko ere bai, bere neurrian Nafarroa erdialdean, hor badaude Gares inguruan, eta hor badago igoera esanguratsu bat, bai. Gasteiz eta Bilbo izan daitezke ezagutzaren edatze horren adibideak, bai. Hartzen baldin baditugu 91ko
zentsua eta 2021eko zentsua 17 puntuko igoera dago euskararen ezagutzari dagokionez, eremu horietan, beraz, oso nabarmena da. Eta kontuan izan gainera, datu hauek 16 urtetik gorako populazioari buruzkoak direla. Bai, hartuko bagenitu 16 urtetik berakoak ere, datu horiek are hobeakoak izango lirateke. Beraz, alde hortatik badaukagu ezagutzaren norabide baikorraren zantzu oso nabarmen bat, esan da bezala oso lotua dagoena gazteekin eta oso lotua dagoena hezkuntzarekin. Aldiz, badaukagu baita ere kontrako tendentzia bat, ikusten duzu bezala mapa horretan ez dago dena urdinez. Badauzkagu baita ere galera batzuk oso nabarmenak direna kasu batzuetan, lehenik eta behin uste dut iparraldera begiratu behar dugula, Nafarroa bereko eta Zuberoako galera oso nabarmena delako, eta hori inkesta soziolinguistikoak aldiz-aldi erakusten digun jaitsiera nabarmena da, baina hegoaldean ere badauzkagu galera oso nabarmenak, bai Bizkai ipar-ekialdean, Gipuzkoa barnealdean eta Nafarroa ipar-mendebaldean, bai? Gogoan baduzue, eskualde edo eremu horiek aipatu ditut, ezagutzarik handiena zeukaten eremuen artean. Beraz, oso nabarmen gertatzen ari zaiguna da, ezagutza edo euskaldunen dentsitatea apalena den eremuetan horietan oroar gora ari gara, eta gora ari gara leku gehienetan gainera nahiko modu intentsuan, hor salbuespena izan daiteke Nafarroa hegoaldea, naiz eta hor euskararen ezagutza apalena horri izan ez dago igoera oso esanguratsurik. Bai? Eta aldiz, euskararen ezagutza dentsitate hori handiagoa den eremuetan, tendentzia negatiboa da. Eta tendentzia hori gaina negatiboa da oso inguru jakin batzuetan. Egia esan, gai horri buruz hainbat hausnarketa egin dira azken urteetan, esango nuke gehien landu den gaietako bat izango dela azken urteetako euskal soziolinguistikan, baina uste dut apunte pare bat behintzat egin behar direla inguru euskaldun horietan gertatzen ari den aldaketaren inguruan, bai? Eta hor uste dut oso nabarmen aipatu behar direla biztanle mugimenduak. Biztanle mugimenduak aipatutakoan askotan kanpo migrazioari begiratzen diogu, etorkinei, eta egia da hori ere gertatu dela, baina esango nuke udalerri hauen kasuan eragin haren nabarmenagoa izan dutela barne migrazioek. Euskal Herri barruan gertatu diren migrazioek. Hori lanean zehatzago aztertu dugu, baina zuek zantzu bat edo hartzeko bai, Gipuzkoa hartuko bagenu esate baterako oso nabarmena da zenolako jende mugimendua gertatzen ari den Donostia ingurutik Tolosaldera eta Urola kostara, Gipuzkoan oso nabarmen ikusten da joera hori. Bizkaian ere nabarmena da Bilbo handitik Busturi aldera eta Arratiara zenolako jende mugimendua gertatzen ari den. Eta esango nuke adibiderik garbiena eta datutan oso argi ikusten dena da Nafarroan zenolako mugimendua gertatzen ari den Iruñerritik Baztan Bidasoa ingurura. Oso nabarmena da hor ere ze jende mugimendu gertatzen ari den. Jende mugimendu horrek ze esan nahi du udalerri euskaldun horien ikuspegitik. Esan nahi du iristen ari dela populazio bat proportzioan euskararen ezagutza apalagoa daukana, iristen ari dela euskeraz jakinda ere euskaraz egiteko ohitura txikiagoa daukan populazio bat, iristen ari dela orain arte behintzat bere inguru hurbila gaztelaniazkoa izan duen populazio multzo bat, beraz euskararen ezagutzaren ikuspegitik eta are gehiago erabileraren ikuspegitik, nolabait migrazio horrek badauka eragin zuzen bat inguru horietako euskararen egoeran. Atzeraka dela esan dugu. Ezagutzarekin amaitzeko beste datu bat. Mapa honetan daukazue, ja 16 urtetik berakoak soilik ez, denak hartu ditugu, horregatik iparraldea txuriz dago, iparraldean ez daukagulako 16 urtetik berakoi buruzko daturik. Hemen hartu ditugu hegoaldean udalerri, 55 urtetik berako populazio hartuta euskararen ezagutza zenbatekoa. Nolabaiteko gutxi gora berako proiekzio bat izan daitekena datozen urtei begira, bai. Eta oso nabarmen ikusten da mapa honetan, Nafarroaren eta autonomia erkidegoaren arteko distantzia gero eta handiagoa dela eta gero eta handiagoa izango dela datozen urteetan ezagutzari dagokionez, eta hori oso lotua dago hezkuntzan gaur egun daukagun desberdintasunarekin. Alegia D ereduak nolako edadura daukan Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban, eta Nafarroan nolako edadura daukan. Nafarroko eremu batzuetan oraindik G ereduak, A ereduak zenolako ezarpena daukaten. Beraz, alde horretatik oso nabarmena da, batetik administrazio eremuen arteko distantzia hori handitzen ari dela eta handitu egingo dela. Eta badago bestetik kopurutara joango bagina, bestelako mugimendu bat baita ere bai, euskararen ezagutza nolabait mendebaldera jotzen ari dela edo Euskal Herri mendebaldea pixua irabazten ari dela. Datu bat, bai, 91an zentsuko datuak hartuko bagenitu, Euskaldunen 46% Gipuzkoan bizi ziren. Eta Bizkaian 30%. Proportzioiei ja pare-parean daude. Gipuzkoan eta Bizkaian bizi dira 38% inguru.
eta nabarmena da, goazen tendentziarekin eta 16 urtetik berakoa kontutan izan da, Bizkaiaren pisu proportzionalak gora egingo duela. Euskararen ezagutzaren ikuspegitik beraz, biztanleriaz ere pisu handiena daukanez, nabarmena da, Bizkaiak hartuko duela presentzia handiagoa, bai? Hori ez da beharritasun handi bat, baina uste dut gogoeta eragin behar digula, Euskalgintzan antolatuta dauzkagun gure ekimenen, gure aliantzen eta gure azpiegituretan Gipuzkoak orain arte ze presentzia izan duen eta ezagutzaren bilakaera ikusita aurrerantzean horri ere hausnartu bat eman beharko zaiola, bai? Ikusita Bizkaiak zenolako presentzia hartu duen eta hartuko duen datozen urteetan ezagutzari dagokionez aintzat. Eta ezagutzarekin bukatzeko azken puntua ulermenarena. Egia esan azkeneko urte hauetan mahai gainean asko jarri den gaia izan da euskararen ulermenarena, euskaraldiarekin lotuta eta Belarri Prest figurarekin lotuta eta bar. Hemen daukazue ulermenaren mapa esango genukena, bere garaian argiak egin zuen eta horrek izan zuen halako isla bat. Bueno, kasu honetan udalerri jasota dauzkazue euskaldunak gehi ia euskaldun tipologia horretan sartzen direnak batuta, nolabait euskara ulertzen dutenak zenbat diren udalerri bakoitzean. Egia esan, profil hori, alegia, ia euskaldunen profila, euskara hitz egiteko gai izanez, baina ulertzen dutenen profila, askotan bigarren mailakotzat hartzen dugu, baina kopurutan oso kopuru esanguratsua da, bai? Inkesta soziolinguistiko hartuko bagenu, oso argia da, ematen digun datua da. Bi euskalduneko beste bat dago euskara ulertzen duena. Beraz, hartuko bagenitu euskaldunak, bai, 3. bat erantziko genioke euskara ulertu soilik egiten dutenekin. 400.000 personari buruz ari gara hizketan. Beraz, hor badaukagu esploratu beharreko eremu oso importante bat, eta hau eramango bagenu udalerri mailara edo mapara ikusten da eremu batzuetan euskararen ulermena hartuko bagenu kontutan, ja ulertzen dutenak gehiengoa direla. Eremu oso hiritartuetan. Ari naiz Donostiari buruz, ari naiz Iruni buruz, Errenteria, Galdakao, Arrigorriaga, ja badauzkagu beste era bateko udalerriak ulermenaren ikuspegitik ari direnak pauso handiak ematen eta hurrengo urteetan are handiagoak emango dituzte. Beraz, uste dut hor ere badaukagula beste apunte bat egiteko eta beste etxeko lan bat hartzeko, bai? Ze egingo dugu jende multzo handi horrekin. Kontutan izan da, jende multzo horren ezaugarriak zein diren, bai? Kasu gehienetan haien lehen hizkuntza gaztelania edo frantsesa da, kasu gehienetan gaztelania. Euskeraren gutxieneko ezagutza bat, euskera ulertzeko adinako gaitasuna eskolan eskuratu dute gehienetan. Akaso, baziren eskola bukatu zutenean euskera hitz egiteko gai eta guain atzendu egintzaile gaitasun hori ez daukate, baina oro har etxean gaztelania jaso duten eta euskera ulertzeko adinako gaitasuna lortu duten herritarrei buruz ari gara. Beraz, hor badaukagu multzo esanguratsu bat, ze pentsatu eman marko ligukena. Ezagutzari buruz hitz egiten dugu askotan, baina gustatzen zain niri bereiztea ezagutza eta gaitasuna. Gauza bada euskera ezagutzea, eta beste gauza bada euskaraz aritzeko zenolako gaitasuna daukagun. Horre, azkeneko urte hauetan esango nuke Iñaki Jurrebasoren tesiak jarri duela mugarri importante bat, ezagutzaren eta gaitasunaren inguruan aritzeko, eta lurraldearekin lotuta egin dugun ariketa honakoa izan da, bai? Hartu euskeraren ezagutzari eta gaitasun erlatiboari buruzko hiztun tipologia horiek, alegia 5 hiztun tipologia osatuko genituzke, ez dakit ondo ikusten da, baina guain esplikatuko ditugu, eta horiek eraman ditugu gune soziolinguistikoetara. Alegia, udalerri antolatu ze horiek, ezagutzaren da gaitasunaren araberako tipologia horiek, eta ikusi zein den tendentzia horietako bakoitzean. Hola esan da komplikatu ematen du, baina guain errez ulertuko ez, bai? Lehenengo gune soziolinguistikoa, bai? Hor, ezkerretan daukazuen kopuru hori, bai? 167 izango lirateke erdaldun elebakarrak, euskera ulertu ere egiten ez dutenak, bai? Horregatik dira injustu ere lehenengo guneko udalerriak. 116 hori izango litzateke euskera ulertu baina hitz egiteko gai ezten, oraintsu aipatu dugun multzo hori, bai? Eta azkeneko 3ak 112, 104 eta 101 iristen ezten marratxo hori, horiek denak euskaldunak dira, euskaraz hitz egiteko gai dira. Baina horien artean badaude erdale elebidunak, erderaz hobeto moldatzen diren euskaldunak, badaude elebidun orekatuak, euskeraz eta erderaz antzeko parezidu egiten dutenak, eta badaude euskal elebidunak, euskeraz erraztasun handiagoa duten elebidunak. Ikusten baldin baduzue, lehenengo gunean noski multzorik handien erdaldunena da, baina euskaldunen multzoan ere gehienak erdal elebidunak dira. Erderaz hobeto moldatzen diren euskaldunak. Guneetan zenbat eta aurrera gogoa zen, 4. gunera baldin bagoaz esate baterako,
Laugarren gunean gertatzen zaiguna ez da bakarrik euskaldunak gehiengoa direla. Baizik eta gehiengo horren barruan gehiengoa euskal elebidunak direla, alegia euskeraz errazago moldatzen direnak. Zer esan nahi dut grafiko honekin? Gune soziolinguistikoen arteko diferentzia ez da soilik zenbat euskaldun dauden. Baizik eta euskaldun horiek gaitasun erlatiboaren ikuspegitik nolako ezaugarriak dituzten. Eta uste dut, hau ere, erabileraren datuak aztertzerakoan oso aldagai importantea dela. Alegia, Bilboren eta Berastegiren arteko desberdintasuna ez da bakarrik Berastegin proportzioan euskaldunen ehuneko handiagoa dela. Baizik eta euskaraz errazago moldatzen diren herritarren ehunekoa dezente handiagoa dela. Hori, uste dut, erroko desberdintasuna dela da askotan ahaztu egiten zaigula. Eta erabileren datu horiek kontutan hartzeko, uste dut, oinarrizko aldagaia dela, ze oain sartuko gara erabilera datu horietan. Bueno, erabilerari dagokionez, zer esango genuke, bai? Udalerri mailako datuetan sartu aurretik. Batetik, erabileraren igoera apal bat eta geldialdi zantzuak azaltzen dituztela azken datuek, inkesa soziolinguistikoak berak, kaleko erabileraren neurketak, etxeko erabileraren zentsuko datuek, erakusten diguten nolabaiteko badagoela inpasegoera bat, edo nahi duzuen moduan izendatu bai. Hortik lotuta uste dut badagoela diskurso bat askotan entzuten dena, nolabait ezagutzan goragoaz baina erabileran ez, beraz erabileran daukagu arazoa, uste dut oso barneratua daukagun diskurso bat dela hori, eta uste dut begiratu behar digula erabilera baldintzei. Alegia, Euskal Herri gehienean, Euskal Herriko euskaldun gehienek ze aukera dauzkaten, ze baldintza dauzkaten euskaraz egiteko. Adibide bat jartzeko eguraldiarekin lotuta, uste malima dezu adibide bat jartzen, bai? Hotza egiten duen bakoitzan ez du elurrik egiten. Bai? Elurra egiteko hotza baino zerbait gehiago behar da. Euskara erabiltzeko ere berdin. Euskaraz jakitea ez da nahiko baldintza euskaraz egiteko. Behar da, bestelako baldintza batzuk uztartzea, eta baldintza horietako batzuk oso lotuak daude inguruarekin. Bai? Behar da nolabait abia puntu pertsonal bat, baina behar da baita ere inguruak ematen duen egokiera eta erraztasun bat. Bueno, erabilera mapara ematen baldin badugu, hemen nabarmenago azaltzen dira eremu batzuen eta besteen arteko desberdintasunak. Hemen kontuan hartu duguna erabilera trinkoa da. Zer esan nahi du erabilera trinko horrek? Euskeraz egiten dutenak erderaz adina edo gehiago. Alegia, erderaz eta euskeraz pareko egiten dutenak ere kontabilizatu ditugu. Euskeraren ohiko erabilera gisa. Hori horrela eginda, 10% azpitik dago Euskal Herri gehiena, erabilera trinkoari dagokienez. Ikusten duzuen bezala oso nabarmen dago Euskal Herriaren erdialdean euskera gehien egiten den zonalde hori, oso nabarmen azaltzen da. Aldiz, eremurik populatuenak, begiratu esate baterako, Bilbo ze koloretan dagoen, Gasteiz, Iruñerria, bai, hoiek 10% azpitik izango genituzke. Eta alderatuko bagenitu lehen aipatu dugun ezagutzaren eta erabileraren arteko distantzia hori, alegia lehen hasieran ikusi dugun ezagutzaren mapa, erabileraren mapa honekin alderatuko bagenu, ikusten da lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoetan desberdintasun edo arrakala handiagoa dagoela ezagutzaren eta erabileraren artean. Logikoa den bezala. Lehengo adibideari helduta, Berastegiko euskaldunek euskeraz gehiago egiten dute, Bilboko euskaldunek baino, kontrakoa litzateke harritzeko. Aldiz, horrekin lotuta eta Bilboren eta Berastegiren arteko desberdintasunari berriro helduta, ezagutzaren joerak eta erabileraren joerak zer erakusten digu. Bilbon gero eta euskaldun gehiago dauzkagula, eta Berastegin gero eta euskaldun gutxiago. Beraz, hori da kontuan hartu behar dugun beste faktore importantea. Hemen daukazu erabilera 100-tara eraman da, alegia euskararen erabilera 100 zenbatekoa den, baina ezagutzarekin egin dugun bezala hau kopurutara ere eman behar dugu, ikusteko erabilera nun dagoen benetan. Hemen koloreak lausatu egin ditugu hobeto ikustitzazuen borobilak, eta hemen ja azaltzen zaizkigu ñabardura batzuk. Bai? Batetik, erreparatu behar diegu kolore argiarekin edo fondo argiarekin egon bai, baina borobil tamaina esanguratsua duten udalerriai, hemen dauzkagu Gasteiz, Bilbo, Nafarroan Iruñea ere bai, bere neurrian, eta Bizkaiko eta Gipuzkoako udalerri esanguratsu batzuk bai. Kopurutan esan da, lehenengo eta bigarren gune soziolinguistikoi, alegia erabilera apalagoa, edo erabilera apala duten eremuei, euskararen erabileraren 40% inguru dagokie. Beraz, euskararen erabileraren 2/3
egiten da gaztelania edo frantsesa nagusi diren eremuetan. Eta hori ere kontutan hartu beharreko oso faktore importantea da, bai? Euskararen erabilera eta inguru horietan ari da. Euskararen erabilera, naiz eta oso neurri apalean izan. Euskararen erabilera horietan ari da gore egiten, gero eta gehiago da testuinguru nahasietan edo testuinguru erdaldunagoetan. Eta hori ere oso kontuan hartu beharreko faktorea da, bai? Erabilera hortik ari delako azten, naiz eta kopuruz udalerrika joango bagina bintzat murritza izan. Erabileraren 40%. Aldiz, begiratzen baldin badiegu, fondo ilunagoa izan, baina borobilen tamaina txikiagoa duten udalerriei, hor kontuan izan behar dugu lehen aipatu duguna, kaso askotan udalerri txikiei buruz ari garela, baina hor kontrako tendentzia gertatzen zaigu, 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan. Erabileran pisu handiagoa daukate biztanlerian eta euskaldunen ezagutzaren ikuspegitik baino. Nolabait, hola, grosso modo esateko, bai? 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan euskaldunen 40% bizi dira, baina erabileraren 60%. Lehenengo eta 2. gune soziolinguistikoa eta euskaldunen 60% bizi dira, erabileraren 40%. Alde horretatik uste dut, kontuan izan behar dugula baitere, 3. eta 4. gune soziolinguistikoetan gertatzen ari den aldaketa hori. Euskeraz gehien egiten den eremu horretan, eta euskeraren erabileraren 60%ari buruz ari naiz, zenolako aldaketa eta zenolako atzera pausoa gertatzen ari zaigun. Norbaitek pentsatu dezake, datuak bere hotzean hartuta, 3. gune soziolinguistikoan da zesanik ez 4. gertatzen ari den atzerakada hori arina dela. Zergatik, pisu demografikoz oso pisu txikia daukatelako eremuiek, udalerri txikiak direlako gehienak, eta nolabait, Bilbo irabaziko dugu, eta bitartean berastegi sakrifikatzen baldin badugu, ez da ezer gertatzen. Datuek oso nabarmen esaten digute, momentu honetan Bilbo irabazteko asko falta zaigula, eta berastegin atzerakada handiak ematen ari garela. Beraz, bi hoien artean mugitu beharko duke bai. Nolabait esan daren elurraren metafora erabili dugunez, gertatzen ari zaigu glaziarrak urtzen ari zaizkigula, elurra egiteko baldintzarik ez daukagun momentuan. Eta amaintzen noa, planteamentu honekin, eta da, bukaerako planteamentu bat aurkeztu nahiko nizueke, hizkuntza plangintzaren da hizkuntza politikaren lurralde mailako ikuspegi honekin lotuta, bizkat nundik eragin edo nola landu beharko genuke, bai? Uste dut, kontutan gehiago hartu behar dugula gure hizkuntza plangintzak eta gure politikak egiterakoan testu ingurua. Alegia, ze politika jarri behar ditugun martxan eremu bakoitzean. Badira noski izaera nazionala izan behar duten egitasmoak, korrika izan liteke bat, esate baterako, orentxu izan duguna, baina badira beste gauza batzuk oso maila lokalean pentsatu behar ditugunak. Edo behintzat testu ingurua oso kontutan izan da. Badakit esate baterako azken aldian itanoa sustatzeko egitasmoak batean eta bestean jarri direla martxan. Ez dakit, Barakaldon lehentasunezko alda itanoa sustatzeko politika jartzea martxan. Zanait, ez? Nolabait adibide kaskar bat jarrita. Uste dut, kontutan izan behar dugula, ze testu ingurutan mugitzen ari garen, eta uste dut hor, mai gainean jarri behar dela eta gaizki ez ulertu zonifikazioaren gai bat. Ez hizkuntza eskubideak zonifikatzea, baina bai politikak zonifikatzea. Eta politikak ere, kontutan izan behar ditugula, ez administrazio eremuaren arabera, baizik eta testu inguruaren arabera. Horrekin lotuta, hemen ekarri dizudan proposamena, eta testuan xeago jasota dago, eskualdekako hizkuntza plangintzak egitea orain arte egin diren baino modu sakonagoan. Zergatik eskualdeak kontutan izan da. Euskal Herrian 687 udalerri esan marko dugu, usan solo kontatuta, 687 udalerri dauzkagu, beraz 687 udalerritako ikuspegia hartzea baino erabilgarriagoa da nolabait eskualdeka antolatzea banaketa hori edo. Eskualdean bizitza sozialaren zati handi bat egiten da, salbuespenak salbuespen, bai? Eskualdeka funtzionatzen duten eremu asko dauzkagu Euskal Herrian. Eta oroar, eskualdeetan salbuespenak salbuespen, taldeak egon daitezken arren, elkarren segidako gune soziolinguistikoetako udalerriak daude. Alegia, ez daukagu eskualderik salbuespenen bat kenduta, non udalerri bat lehenengo gune soziolinguistikoan dagoen eta beste bat 4. gunean. Bai, gertatu daiteke batzuk 4. eta 3. Holakoak bai, elkarren segidako guneetan bai, baina ez daukagu txuri eta beltz dagoen udalerririk ez daukagu. Uste dut, eskualdekako planteamendu horrek hemen mapan daukazue jarrita, zein den euskeraren ezagutzaren datua eskualdetara eraman da, koloreak intentsitatea adierazten du, borobilak kopuru adierazten du, eta hor oso garbi ikusten da badauzkagula desberdintasunak dituzten eskualdeak. Bai herrialdearen arabera, baina baita ere herrialde barruan ere bai.
Gipuzkoara baldin bagoaz, ez da gauza bera Tolosaldea eta Donostialdea. Ez da gauza bera Bizkaian Bilbo Handia eta Arratia. Bai? Beraz, alde hortatik, uste dut badaukagula zera batez. Horrekin lotuta maiz aipatu izan da ez, euskerak irabazteko hirigune nagusiak dituela irabazgai edo horiek irabazi behar ditugula, eta noski volumenaren ikuspegitik oso importanteak dira eremu horiek, baina uste dut eskualdeak ere ez direla ahaztu behar batetik, jende volumen esanguratsu bat eskualdeetan biltzen delako, eta gaur egun abagunea daukagulako eskualde batzuetan aurrera pauso eraginkarragoak ematen hasteko, eta eskualde mailako dinamika horiek martxan jarrita, bestelako pauso batzuk emateko. Beti ere ikuspegi nazionala ere kontutan izan da, eta eskualdeen arteko sinergiak ere bultzatuta. Eta oraino, nik esateko neukan, ez dakit denbora aldetik nola gabiltzan, baina